Hola egin nahi zuen, mutxeri da mutxeri. Ulertzen? Esela ere dago, holantzea, zatik hartu, igamos metiendo. Lan gehiago du. Bakoitzak segun zenba denbora dakan, zeile dakan. Ni normalean punta sartuta usteak eta ja, por eso lo ditzen. Ega me kompliko la vida. Hau politia zan, geosarekin, bere kolorekin ematen du bere hilea. Hau oso politia zan. Bere garailean lortu ginu zen, baina ondia ez ditugu lortzen. Hau hartzen dugu. Eta ya, aquí le vamos enganchando. Si queremos.